Zetara zatoz, Urko. Zela dakitzu nire izena? Esan guztazu zetara zatoze. Nire ametza betezekin jakitera nator. Bertsolari izatea biet. Bertsolari? Bai. 10 urtetatik nabil bertso eskolan, baina alperrik. Oin dabitzen neskamutikuek ni baino asko sobeto kantaiten daue. Desesperauta nago. Sinisketan dutzu bai. Laundu inbestezu, favorez. Ba, magia purtxo bat ingo. A ber. Listo. Listo? Hori da inbestasun dana? Ez. Hemen gotzut, hau, botilatxoa. Eta bersotan hasi baino lehen hau, bekokisa honekin igortzi. Etorri ja. Kioke, nengoke, nioke, tope, trote, arlote, kapote, garrote, gorte, sirope, lote, diote, bibote, bikote, katxalote, lingote, sinkope, ziklope, koyote, antilope, pasote. Buah! Buah, bai. Jarri beste bat. Diotenez gutxitxo irakurtzen dugu. Ba hori ez diotenigatik seguru, liburu batetan ni beti buruz buru, harima hornitzea dut eta helburu. Ona. Zona, Hori bai dala puntua ondo erantzutia. Sasoian zauze. Ba, lehengu hobia esan, Baina, bueno, ba, beste baik. Alabe, jarri zailtxu hau, jarri errima zaila hau, favorez. Ez dutu, pikin bat. Hala. Orain badaukat aitzaki eder bat, pozez negarre egiteko. Pozez negarre egiteko. Bimila eta hamabosteko Gipuzkoako bertsolari txapelketako txapeldun Urko Benitez Somalo! Gaur inurriak txapelau dauka, aleginaren ordaina. Bai, Urko, konpromesio gabe, Gernikatik handitu diate, egun osoko saio baterako apirilean 2an. Ez zen muzakazu. Izango litzake bazkal horretik bertxotan pixkatin, da bazkal ostean beste pixkat. Puf, agendia tope dakote, baina behitu ingot, txoin momentu bat. Bai, behitu, Gabian saioa gotegun hortan, Elgoibarren, 10 tarditan, 6 bertsolariko saioa da. Bueno, baina orduako libratuko zinak, Bai, venga, bale, esan fango gariela. Zuetorriko zabila eta bixo fango gara kotxe baten? Bai, problemi gabe, 11etan betiko lekun? Bale, venga, ados, ordura arte, agur!
Iepa! Egunon, ze, nahiko lehin da? Ba, ez pentsao, Goizeko 3:00 bueltautan hau, lesakako saiotik. Baina, bueno, hau da bertsolari izatea, ez? Zuz, saio asko? Bueno, nahi baino gutxi, baino ezinke jauko naiz. Ostia! Badator municipala. Ta gu hemen doble filan. Bueno! Bertsolaiak, doble filan, kontua kontaiten. Lataik ez, Bagoiaz da beriela. Latienik, bertsolaixei. Jendia molestaitea zure lana, ez da guzu beste eserriteko? Molestaitia? Ontsa ikusiko zure zer dan molestaitia. Urten bisok kotxetik golpea. Baina gortuan, derrepente. Bisok, haruz behira. Burua fanzatu ala? Eta eskuak kotxe gainen. Eta honaik? Zute bai? Bertsoka. Gogoratzen naiz lengo amonen zapi gaineko gobaraz. Hau ni lehenengo laskao txikineko ineben. Bertsoka. Bertsoka.